Hegazti dotore hau normalki harri baten do ote baten gainean ikusiko dugu. Buztan zuriak larreak gustoko ditu. Bertan, lurrean egindako kabietan umeak hazten ditu. Buztan zuriak ehiztari trebeak dira. Lurrean harrapatutako intsektuez eta bertze ornogabez elikatzen dire. Udazken hasieran, buztan zuriak Afrika tropikal aldera migrazioan joanen dira. 3000 kilometro baino gehiagoko hegaldia eginez. Izugarria da 15 zentimetro bertzerik neurtzen ez duen hegazti txiki honen bizkortasuna. Udaberrian berriro Europara itzuliko dira.